Behi 2101 errepidean Larrauri eta Bakio artean seinalistek regulatutako errei bat itxita jarraituko du ostegunera arte, hilak 16 goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00 arte. Horrez gain behi 3215 errepidean Gernikan eta Mundaka artean seinalistek erregulatutako errei bat itxiko da bihartik, asteartetik ostegunera hilaren 16 arte, goizeko 8:00 arratsaldeko 5:00 bitartean, zalantzarik izatekotan, sartu bizkaia.eus atarian ondo izan. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Kaixo, ongi etorri emesaiora, eta gaurkoa, bai esan gaia potentea dugu. Violentzia obstetrikoaz hitz egin nahi dugulako. Podcasta eta bide laguntzak eskaini izan ditu Zabaletik Mundura proiektuan, eta amatasuna eta feminismoa alikatu du bere hitzetan, beti bere jardunean. Eta baita ere, emakume askoren hitzak bildu ahal izan dituz bere jardunean. Aurpegia bai, baina ahotsa nirea den arren esperientzia asko tokia aukiko dutela gaur kontan ere. Gaur eta hemen, nola aurkeztuko zenuke zeure burua? Galdera ez daia. Gaur eta hemen emakumea, ama, autonomoa, autoexigentea, oso autoexigentea, eta kritikoa. Agian bihar beste orden batean joango lirake adierazpen horiek, baina bai, iruditzen zait emakumetasunetik bizitzen naizela eta une oro, geroz eta gehiago, amatasunak ere arrakalatzen du pixka bat emakumetasun hori, baina autokritika hori ere feminismoari esker ulertzen dut nik, etengabe kuestionatze hori, eta hortaz, emakume feminista eta beste gauza asko, Nafarroako gobernuaren desioa bete da azkenik, Irulegiko eskua ezingo da marka komertzial modura erregistratu. Hau da, aurkikuntzaren irudia libre erabili ahalko da. Azken hilabeteotan, hainbat erakunde pribatua legindu dira Irulegiko eskuaren gaineko eskubide komertzialak eskuratzen, baina gobernua tinko saiatu da hori eragozten, eta zeregin horretan patenten eta marken Espainiako bulegoaren babesa jaso du azkenean. Zehazki, bulego horrek ebatzi du Irulegiko eskua ez dela behar bezain bereizgarria eta horrez gain herritarrek nekez hautemanen dutela marka bat bezala. Nabarmendu dute ezezkoa erabatekoa dela. Hain justu gaur bete da urtebete Arantzadi Zientzia Elkarteak Irulegiko eskuaren berri eman zuenetik. Iaz ere, 2022ko azaroaren 14 deitu zuten horretarako agerraldira Arangurenen. Orduan jakinarazi zuten hizkuntza baskonikoan orain arte agertu den testurik zaharrena eta luzen aurkitu zutela. 4 lerroko idazkun bat zuen eskuformako piezak, lehen hitzetan sorioneku idatzirik. Hala aurkikuntza horrek frogatu zuen inguru horretako herritarrek baskonikoz hitz egiten zutela garai hartan eta hizkuntza horretan alfabetatuta zeudela. Gabon guztioi, 8:30 dira eta iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. Urtebete pasada Irulegiko eskuaren aurkikuntza gizarteratu zela. Oihartzun berezirik ez du izan ordea urteurrenak, hala ere, bada aurkikuntzari erreparatu dionik naziotasun ikuspuntutik. Joseba Asiron, Iruñako Bilduko kidea. Irulegiko eskua deiturikoa arkeologiak euskaldunoi ematen digun izugarrizko aurkikuntza da. Iruñaren ondoan, erromatarrek Kristo aurreko lehengo mendean suntsitu zuten herrizka baskoi batetan, ate batetan iltzatzeko brontzesko xafla bat aurkitu da. Xafla esku baten itxura du eta testu bat darama industua. Eta 2000 baino urte gehiago duen testu hori euskaraz dago. Beno,
aintzin euskaran egina dago. Hau da, orain dela 2000 urte erromatarrak Euskal Herrira iritsi ziren garaian baskoiek erabiltzen zuten euskararen aintzindarian. Egunotako argazkia bestalde amnistia legea eta Sánchezen inbestidura izan dira. Hilabete pasatxo luzatu diren negoziazioak amaituta, azken kolpea ematea besterik ez zaio falta, PSOEko hautagai Pedro Sánchezi beste behin Espainiako gobernuko presidentetza hartzeko. Bihar hasiko da haren inbestidura saioa eta ezustekorik izan ezean bermatua du lehenengo bozketan gehiengo osoa lortzea, hau da aldeko 176 boto, PSOEen 121, Sumarren 31, Esquerra Republikanaren eta Junts per Kataluniaren 7, Bilduren 6, EAJaren 5 eta Bloke Nazionalista Galiziarraren eta Koalizio Kanariarraren bat. Denera 179 esan bezala. Horra iritsi baino lehen ordea, hitza hartu beharko du biharko eztabaidan eguerdiko 12etan. Haren atzetik hitz egingo dute Kongresuan ordezkaritza duten beste taldeetako ordezkariak ere, eta litekeena da Kataluniako indar soberanista nagusiekin, Junts per Kataluniarekin eta RC-rekin adostutako amnistia legea izatea guztien agerraldien izpidea. Aurkeztutako lege proposamenak ere barne hartzen ditu Tsunami Demokratikoko kideak eta Errepublikaren defentsarako batzorretakoak ere, zeinak urrenez urren ikertuak eta akusatuak izan diren terrorismoa egotzita. Francina Armengol, Kongresuko presidenteak egun iragarri zuen Sánchezen inbestidura saioaren nondik norakoak eta egun berean erregistratu zuen PSOEk amnistiaren lege proposamena Kongresuan. Bihar Sánchezen alde bozkatzekoak diren alderdi guztien oniritziarekin, baina horien sinadurarik gabe. Neurri horrek bertan bera utziko dituzke 2012tik 2023ko azaroaren 13 artean Kataluniako prozesu subiranistarekin lotutako prozesu judizialak. Horrek alderdi eskuindarraren erabateko haserrea eragin du eta kontrako manifestazioak egin dituzkete Espainiako zenbait hitako kaleetan. Amnistia legea Kongresuan erregistratu dutenetik hilabeteak pasa litezke lege proposamena behin betiko onartu eta indarrean jarri arte. Gainera, alderdi popularrak birritan esana du amnistia legea eteten edo hori ahalik eta gehien atzeratzen saiatuko direla. Con el tiempo nos daremos cuenta, y los ciudadanos españoles se darán cuenta, de que esta ley es imprescindible para que consigamos en España tener una convivencia política normalizada. Y por tanto, las inquietudes o las dudas que hayan podido legítimamente tener algunas personas en nuestro país con motivo de esta ley, no tengo ninguna duda de que las van a superar cuando lean la exposición de motivos y lean esta ley. Y se den cuenta que esté hecha con un único fin y con un único propósito, que es que nuestro país cierre las heridas del conflicto en Cataluña, abra una nueva etapa y miremos al futuro sin estar condicionados con una crisis que hemos sufrido durante demasiado tiempo en España. Hauek izan dira Felix Bolaños, jarduneko presidentetza ministroak emandako hitzak. Palestinako gatazkari begira, Gazako gobernuaren eta parlamentuaren egoitza kontrolpean hartu dituela iragarri du Israelgo armadak. Israelgo armadak gaur jakinarazi duenez, Hamasen eskuetan zeuden hainbat gobernuarekin eta militar mendean hartu ditu tartean Gazako gobernuaren eta parlamentuaren egoitzak eta poliziaren egoitza nagusia. Gaza hiriko parlamentuan soldaduek atera duten argazkia mundu osoan zehar zabaltzen ari dira, militarki duten nagusitasuna aldarrikatuz. Armadako bozeramaile batek zabaldutako informazioaren arabera, azken egunotan 7. Brigadako soldaduek Gazako parlamentuaren eta gobernuaren egoitzak eta poliziaren egoitza nagusiak kontrolpean hartu dituzte. Behin lerroburuak amaituta gizarte gaiekin hasiko gara. Gaur bete da urtebete Arantzadi Zientzia Elkarteak Irulegiko eskuaren berri eman zuenetik, Leire Martínez. Erromatarrak heldu zirenerako, hemen, Nafarroan, Euskal Herrian, Iruin herrian, euskeraz mintzatzen zen, eta baita idatzi ere bai. Alde zaharretik ez oso urruti,
Kuenkatik aldendu gabe, Aranguren haranean, bertan dagoen Irulegi mendiaren kaskotik oso gertu, Arantzadi elkarteak indusketa bati esker aurkikuntza bat egin zuen. Bertan, brontzesko esku bat aurkitu zuten eta bertan testuak euskeraz idatzirik. Albisteak duela urtebete Euskal Herria zangoz goiti paratu zuen. Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorioneko herri baten istorioak. Nola zaintzen zuten, nola maite zuten, haien ahotan bizi zen hizkuntza. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi, bizirik egon bedi. Gizarte gaiekin jarraituz, 32 urteko gizon bat atxilotu dute Tuteran, bikotekide ohiari eraso egiteagatik. Tuterako udaltzaingoak 32 urteko gizonezko bat atxilotu zuen atzo, indarkeria matxistako kasu bategatik. Poliziaren arabera, gizonak bikotekide ohiari eraso zion iluntzean biak kalean zeudela. Gaueko 9:30 gertatu zen erasoa eta atxilotua foruzaingoaren komisarian atxiki zuten. Hizkuntza politikaren gaia pilpilean da Ipar Euskal Herrian. Euskararen erakunde publikoa berritzeko prozesua abiatu da eta bide horri eta aurrekontu berria erabakiko dituzte ondoko hilabeteetan. Urriaren 19an anbizio handiagoz jokatzeko eskatu zien Euskal Konfederazioak Euskararen erakunde publikoa osatzen duten erakundeei eta 2050erako hiztun proportzioa 150%ra heltzea bermatuko duen hizkuntza politika bat eskatu zuen. Egun berean hartu zuen Euskararen erakunde publikoaren lehendakaritza Maider Beotegik Pirineo Atlantikoetako departamentuko kontseiluko ordezkari gisa. Eta kargu hartzearekin batera, instituzio arteko negoziaketa hasiko da. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, Euskara desagertuko da 2050ean. Gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea Euskarak etorkizuna izan dezake. Hernaniko langile ikastolak eta Durako ikasbidea ikastetxeak Zerution Catering enpresarekin duten auziari begira, Bingen Zupira Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak argitu du Eusko Jaurlaritza aztertzen ari dela Zerution Catering enpresarekin egindako kontratua etetea, baina bi ikastetxetan hauetan bakarrik. Gobernu bileraren osteko agerraldian egin ditu adierazpenak Zupiriak eta zehaztu du bi kasu horietan bakarrik egon direla kexak janari zerbitzuaren kalitate eskasiagatik. Hezkuntza sailak Zerunion enpresaren kontrako espediente bat irekitzea erabaki zuen pasaden astean. Duranako ikasbidea ikastolan zerbitzatutako janaria egoera desegokian zegoela baieztatu eta gero. Ikastola honetan bertan, irailean, zenbait ikaslek beraien bazkarian harrak aurkitu zituzten. Bi kasu hauek ikusita, Jokin Bildarratz sailburuak enpresarekin dagoen kontratua eteteko espediente irekitzea agindu zuen. Hezkuntza sailak hori egiteko aukera juridikoak ikertzen ari da orain. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzak hainbat ikuskari bidali ditu ikasbidea ikastolara zerbitzatutako janaria kontrolatzeko.
Duranakoa ez da izan Serunion enpresarekin egondako arazo bakarra. Hernaniko langile ikastolan ere gora berak egon dira. Pasaden astean, Eusko Jaurlaritzak zerbitzatu behar zen platerretako bat ez zerbitzatzea agindu zuen. Ikastola komunitateak protesta egin du, kalitatea bermatzea eta Serunionen kontratua bertan bera uztea aldarrikatuz. Gauzak horrela, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarten konfederazioak jantoki batzordeak aktibatu ditu, jakien gaineko kontrola egiteko. Hilabete oso bat egongo dira jantokietan, egon daitezkeen arazoak ikuskatzen. Epe luzera, kontratuan ezarritako betebeharrak betetzen direla kontrolatzeko taldea osatuko dute ere. Auzitegi Gorenak berretsi du Urkulluk legez kanpo zabaldu zuela COVID ziurtagiria aisialdira. Erne. Azken urteetan boom handia izan du turistifikazioak Euskal Herriko hirietan. Turismo ereduari buruzko eztabaidak bere horretan dirau, baita Donostian ere. Oraingoan, Donostiako udalak Mirakontxan dagoen Nobu hotela aldi baterako ixteko agindua eman du, hirigintzako araudia ez betetzeagatik. Ankora elkarteak joan den ostiralean salatu zuenez, egindako lanek hirigintza eta eraikuntza ondarea babesteko plan berezia urratzen dute. Azken urteetan asko ugaritu dira turismo ostatuak Euskal Herriko hirietan. Hazkundea neurtu nahian zenbait neurri hartu dira, baina nahikoak aldira. New Yorken berriki onarturiko neurriek esaterako hankaz gora jarri dute Airbnb eta epe motzeko alokairu turistikoaren sektorea. Neurri horiek aztertu dituzte haritik hirira geologoek, eta horiek Euskal Herriko hirietan aplikatuz gero zer eragin izango lituzketan ikertu dute. Lege horrek epe motzeko alokairua debekatzen du, 30 egunetik beherakoa. Salbuespen bakarra logelen epe motzeko alokairua izan daiteke. Beti ere egonaldia egin bitartean apartamentuare jabea bertan bizi bada. Horiek horrela Donostiako kasua gurera ekarriz, Gipuzkoako hiriburuan topa daitezken 1806 eskaintzetatik 109 soilik dira epe luzera bideratutako alokairuak. Hori horrela gainontzeko 1694 eskaintzak, eskaintzaren 93,4 legez kanpo geratuko lirateke New Yorken onarturiko legea bertan aplikatuko balitz. Haritik hirirakoek planteatu duten epe motzeko alokairuaren debekuak ez luke egungo etxebizitza krisia konponduko, baina aurrekari garrantzitsu suposatu lezakela iritzi diote. Bada Donostiako turismo izpide dugula azken berritza dugu Mirakontxako Nobu hotel berriak aldi baterako geldiarazi duela bere jarduera. Donostiako udalak establezimendua ixteko agindu eman ondoren, hirigintzako araudia ez betetzeagatik. Robert De Niro aktoreak sortutako enpresa bateko ostalaritza establezimenduko iturriek baieztatu dute ostotu eta jatetxe aldi baterako gelditu direla, eta dagokion baimena dutenan ekingo diotela berriro. Hirigintza sailak Bostizarreko establezimendu hori ixteko agindu eman zuen azauraren 6an. Ikuskapen batean araudia betetzen etzela antzeman ondoren, udala jaknarazi duenez. Ankora elkarteak bestalde joan den ostiralean salatu zuen Mirakontxan egindako lanek orain luxuzko hotel bihurtu denak urratu egiten dutela hirigintza eta eraikuntza ondarea babesteko plan berezia. Donostitik Nafarroara goaz, Nafarroako gobernuak sexu indarkeria mota guztien aurkako sentsibilizazio kanpaina aurkeztu du. Azaroaren 28ean soa pausatuz, Nafarroako gobernuak sexu indarkeria mota guztien aurkako sentsibilizazio kanpaina aurkeztu du. Horren bidez, gizartea eta kultura aldatzeko beharra azpimarratu du. Harreman sexualak eta afektiboak ezartzeko berariazko baimena noski barne hartuta. Kanpainak aldarrikatzen du emakumeek askatasuna dutela beren ingurunearekin nahi dute moduan harremanetan jartzeko.
Eta keinu bat, edo janzteko edo aritzeko manera bat, ezin dela ulertu noski, nahi ez duten loturak ezartzeko baimen gisa. La prevención es una herramienta poderosísima para romper este ciclo de violencia machista y trabajar para educar a nuestra juventud en el consentimiento, en el respeto y la igualdad es un deber que tenemos como representantes públicos. Datuak plantan ezarrita, joan den urtean zehar, Nafarroan 2021ean, baino 280 salaketa gehiago erregistratu ziren. Eta guztira, ia 2000 izan ziren. 136, 30 urtetik berakoek paratu zituzten. Horietatik 254, hau da, 13, sexu indarkeriagatik izan ziren. Nabiko datuen arabera, horrez gainera, Foru Lurraldean emakume bat eraila izan da urten. Azken hamarkadan 15 izan dira. Indarkeria sexualarekin finitzea beraz, Nafarroako gobernuak abian ezarri duen kanpainaren helburua. Politikara goaz, Aitor Telleria, Arabako EAJ-ko buruzagioia Zabalako espetxera eraman zuten atzo arratsaldean Arabako auzitegiak atzera bota ostean bere abokatuak espetxeratzea eteteko aurkeztutako 2 errekurtsoak. Horrela, Arabako EAJ-ko buruzagioiak kartzelan sartzeko eskaini zioten 72 orduko epea agortuta sartu zen kartzelan. 6 urteko espetxe zigorra ezarri zioten hain justu, prebarikazioa, funts publikoak bidegabe erabiltzea, eragimen trafikoa, legez kanpoko elkarketa eta kapitalak zuritzea gotzita. Hala, De Miguel auziko azken jeltzale kondenatua espetxean dagoeneko. Espainiako poliziak zenbait pertsona atxilotu zituen atzo Sorian, Zaragozan eta Madrilen, iragan maiatzaren 27an Jon Aranburu Donostiarrak koman utzi zuen erasoarekin lotuta. Diario de Soria egunkariaren arabera, 8 gizonezko atxiki dituzte guztira eta denek lotura dute Orgullo Numantino talde ultrarekin eta eskuin muturreko beste talde batzuekin. Soriako hedabideek azaldu dutenez, polizia operazioa abian da oraindik eta pertsonak gehiago atxilotu ditzakete datozen orduetan. Eneko Andueza Euskal Autonomia Erkidegoko PSeko bozeramaileak batzorde bete arazlearen bilerako edukien berri eman du gaur Bilboko prentsaurrekoan. Eskuinari esaten diogu nahikoa dela, gezurrekin. Espainia ez da apurtzen ari, PPren gobernuekin gertatzea egon zen bezala. Inork ez gaitu seinalatu behar. Sozialistok ez gara inoiz eskutatzen. Eta ez naiz Kongresuan eta Senatuan ditugun ordezkariei buruz bakarrikari. Zuzenbide estatua erabat indarrean dago. Egon ez den gauza bakarra beraiek nahiko luketen bezala estatu eskuindar bat da. Ez goaz diktadura batetara. Batzuek herritarrei sinestarazi nahi dioten bezala. Eta horregatik sozialistok adierazpen eta manifestazio askatasuna defendatu dugu beti.
Ordea Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ordezkatzen duen esparru politikoa indartu eta zabaldu egin nahi du Elkarrekin Podemosek eta alderdiaren egiturak eta sendotzeko prozesua abiatu du horretarako. Ezkerreko eremua bere egin nahi du alderdiak Sumarrek zer egingo duen zain egon gabe eta arekin izan ditzakeen aliantzak aintzat hartu gabe. Izan ere, gogoeta prozesu hori Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetatik harago joango litzateke. Euskadi berria eraikitzen izenpetu duen prozesuaren parte hartzailearekin Podemosen xedea da, gizartearekin eta herritarrekin berriz ere konektatzea. Pilar Garrido Elkarrekin Podemoseko koordinatzaile nagusiak azaldu duenez. Izan ere, haren hitzetan EAJak eta PSEek ordezkatzen duten gobernantza eredua agortuta dago eta aldaketarako abagune bat, leiho bat zabaldu da ezkerreko indarrarentzat. Entzun. Euskal Ezkerretik aukera paregabea dugu aurrean proiektu politiko erabilgarri eta arduratsu bat begirada zabal batekin eraikitzeko, horregatik Podemos Euskaditik Euskal Ezker eraldatzeko alderdi eta gizarte zibilera irekia den prozesu bat bultzatu dugu, Elkarrekinek gure elkargunean beti erakutsi duen filosofia berarekin. Etorkizuneko helburua Euskal Ezkerraren esparru politikoa zabaltzea eta indartzea eta gizarte zibila inplikatzea. EH Bilduk bere aldetik aurrekontuen proposamen aurkeztu du eta 350 milioi euro baino gehiagoko partidak negoziatzea proposatu du, horietatik 152 milioi euro inguru Osakidetzara hobetzeko. Jauzi kualitatibo bat ematea beharrezkoa dela dio alderdiak, proposamena bideragarria eta egingarria dela diote. Era berean, Nerea Kortajarena EH Bilduko Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak esan duenez, EAJak betiko aurrekontuak aurkeztu ditu, betiko egiten jarraitzeko diru apur bat gehiagorekin. Betiko aurrekontuak aurkeztu dira, betiko egiten jarraitzeko oraingoan diru apur bat gehiagorekin. Azpiazu berak onartu zuen aurrekontuak kontinuistak direla, ez? Ta guretzak hauek dira amore eman duen gobernu baten aurrekontuak. Espainiako gobernuko garraio mugikortasun eta agenda urbanoko ministerioak kaleratu duen ohar baten arabera, Eusko Jaurlaritza arduratuko da abiadura handiko trenaren, abiadura handiko trenaren sarreraren lanak egiteaz. Trenbide azpiegituretako kudeatzaileak berriz gainegituraz elektrifikatzeaz eta segurtasun eta komunikazio instalazioak erekitzeaz arduratuko da. Ildo beretik, abiadura handiko trenaren gaia gaineratu dute gaur Eusko Legebiltzarrean. Alderdien artean desadostasun handiak izan dira. Batzuek Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako lotura nola egin daiteken erabakian jarri dute fokua, eta beste batzuek proiektua bera auzitan jarri dute. Ikus dezagun. 17 urte dira abiadura handiko trenaren proiektuarekin hasi zirenetik. Euskal Y-rekoaren gainegituraren zatirik handiena egina dago, naiz eta oraindik zati esanguratsuak egiteko dauden. Nafarroan aldiz atzeratuago doaz, azpiegituraren eren bat amaitzera ere ez baitira heldu. Eta bi hauen arteko lotura nola dagoen, bada oraindik erabakitzeke nondik egingo den, Ezkiotik edota Gasteiztik. 2024ko ekaina baino lehen erabaki behar dute Nafarroako abiadura handiko trena eta Euskal Y-rekoa nondik lotu. Behin betiko erabaki hartu baino lehen zundaketa hidrogeologikoak egiten ari dira, eta horiek ekainan amaitzan adostuko dute zein lotura lehenetsi. Horiek ala Eusko Legebiltzarrera eraman dute gaia, eta alderdien artean desadostasunak loratu dira. Batzuek argi dute HTaren proiektua ez dela ezbaian dagoena. Esaterako Susana Corcuera sozialistak argi du HTaren alde egiten duela. Nuestro apoyo a la implantación de la infraestructura del tren de alta velocidad. Baina bi aukeren azterketak amaitu gabe daudela azpimarratu du eta behin horien berri jakitean ekainean erabakiko dela 3 gobernuen artean zein aukera lehenetsi. Carmelo Barrio Popularrak ere tren azkarraren alde egin du eta kasu honetan Gasteizko lotura lehenetsi du. EAJak berriz Espainiako gobernuari leporatu dio inoiz ez dela proiektu honekiko borondate politikorik egon.
Jeltzaleak tekniko eta adituek aztertutako datuak jarri ditu mahai gainean, eta bi aukeren artean aukeraketarik egin ez badu ere, aditutako datuen aurrean badirudi bere favoritoa Ezkioko aukera dela. Gasteizko lotunearen alternatibarekin, trenbidearen funtzionaltasuna, sarearen ahalmena eta tren zerbitzuen prestazioa bera arrisku larrian jartzen zela. Aldiz AHTaren beharra ezbaian jarri dutenek argi hitz egin dute legebiltzarrean. Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk tren sozialaren alde egin dute, iritzita AHTA diru xautzea dela. Mikel Otero subiranistak adierazi du Gasteiz eta Nafarroako lotura erdiprezioan egin daitekela AHTarekin alderatuz. 8 minutu aurrezteko Gasteiztik Iruñara, benetan lurraldeari beste zauri bat eta abiadura handiko lerro berri bat egiteko prest zaudete eta horretarako dirua dedikatzeko, borrokatzeko prest zaudete. Dagoena berritzeko aukeraren alde egin du, merkantzientzako baliagarria izan daitekeen trenbidea berritu daitekela gaineratuz eta bidan dauden herritarrei zerbitzu bat eman baiti ezaiokete. EH Bilduko zenbait alkate Gasteizen izan dira astearte honetan, larunbatean Bilbon izango den manifestazioan parte hartzera deitzeko Euskal Herritarrei. Euskal Herriko zenbait alkatek koalizioak larunbatean Bilbon egingo duen manifestazioan parte hartzeko deia zabaldu dute Gasteizen egindako agerraldian. Euskal Herria eskubideak dituen nazioa dela azpimarratu dute, eta herritarren laguntza eta bultzada beharrezkoa dela baieztatu dute. Zer izan nahi duen eta nola antolatu nahi den, erabaki nahi duen nazio bat gara. Aste erabakigarri batean gaude Estatu Espainiarrean, non Euskal Herritarrengan eragina duen gai funtseskoetako bat jorratzeko aukera irekiko den. Espainiako estatuaren lurralde eredua. Euskal herritarrek eragile nagusi izan behar dute lurralde ereduari buruzko eztabaida honetan. Lurralde ereduari buruzko eztabaidan Euskal Herriak bere indarra erakusteko mobilizazioa burutzeko deia zabaldu dute. Alkateek eskubideak defendatzeko eta jendearen bizitza hobetzeko lanean jarraituko dutela azpimarratu dute, memoria duen nazio antifaxista bat eraikitzeko asmoarekin. Horretarako, herriaren babesa eskatu dute larunbatean Bilbon burutuko den manifestazioan autonomia kalea betetzeko helburuarekin. Ekonomian badugu berririk, erosketetara doanak arnasa hartu ezin da jarraitzen du. Prezioen igoera etengabea da, oraindik elikagaiak iazko urriaren baino 9% garestiago daude Hego Euskal Herrian eta hilabete batetik bestera, besteak beste 1,5% garestitu dira. Dena den, igoerarik txikiena da iazko maiatzetik. Esa ruta invisible que lleva las mercancías. Fortuna handien zerga proposamena aberatsen neurrira egin dela salatu du ELA sindikatuak. ELA sindikatuak kritika zorrotza egin dio EAJak eta PSek fortuna handien gaineko zerga aplikatzeko hitzartu duten proposamenari. Haren arabera, zerga bi alderdiek diseinatu bezala aplikatuko balitz, 75 zergaduni bakarrik eragingo lieke Araban, Bizkai eta Gipuzkoan. Era berean gogoratu du 2022an zerga hori ez zela arautu eta ondorioz barkatu egin zitzaiela. Sindikatuaren azterketa bulegoak hain zuzen EAJak eta PSek Araba, Bizkai eta Gipuzkoako batzar orokorretan aurkeztu asmo duen proposamena aletu du eta haren iritziz aberatsen neurrira eginda dago. Bide beretik, ELA sindikatuak interbentzio zuzena eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, Laudioko Glabista enpresako lantegiaren auziari konponbidea emateko. Hain zuzen, duela 2 aste txosten bat aurkeztu zioten Eusko Jaurlaritzako industria sailari. Oraingoz ez dute Jaurlaritzaren erantzunik jaso. Duela 2 hilabete Elkarrekin Araba taldeak Glabista enpresaren 240 lanpostuak salbatzeko mozioa aurkeztu zuen Arabako batzar nagusietan eta langileen ordezkariek haien egoera kritikoa salatu zuten Arabako batzar nagusietan. Laudioko Glabista enpresaren auzia irtenbiderik gabe jarraitzen du.
Enplegu erregulaziorako espedientea etenik dago momentuz. Guardian eta Parter Capital taldeetako zenbait enpresek auzitegiak eskatutako dokumentazioa prozesuan erasten duten bitartean. Espedientea burutzen bada, Glavistako 250 lanpostuak suntsitu daitezke. Kaleratzeak eragozteko, Elkarrekin Araba taldeak erakunde publikoen implikazioa aldarrikatzen duen mozioa aurkeztu du Arabako batzar nagusietan. Eusko Jaurlaritza eta Arabako Aldundiak Parter Capital enpresarekin bitartekaritza lanak egitea eskatzen dute. Amine taldeak lantokia erosteko egindako eskaintzaren bideragarritasuna ikertzeko. Bitartekaritza huts egitekotan, Glavista salbatzeko plana martxan jartzea aldarrikatzen dute. Lo que planteamos es que se proceda a ejecutar de forma directa un plan de salvamento público para Glavista, que debería incluir, en primer lugar, la expropiación de la empresa y los terrenos necesarios para su funcionamiento por razones de interés general. En segundo lugar, el control del accionariado y la financiación. Y en tercer lugar, conservar totalmente los empleos de la empresa. Bien bitartean, langileek beraien lanpostuen defentsan egindako mobilizazioekin jarraitzen dute. Ostegunean, Guardian enpresaren sarreran elkarretaratu dira. 250 lanpostu salbatuko dituen irtenbidea aldarrikatuz. Aurrekontuei begira, Arabara goaz. Arabako Foru Gobernuak 2024ko aurrekontu proiektua aurkeztu du. Arabako Foru Gobernuak bere historiako diru zuzkidura handiena barneratzen duen aurrekontu proiektua aurkeztu du 2024ko, 676,8 milioi eurorekin. Urte honekin alderatuta, 2,2% handipena suposatzen du, 19 milioi euro inguru gehiago. Proiektuak aurrekontuaren erdia baino gehiago gizarte politiketara bideratzea aurre ikusten du. Osotara 290 milioi euro kudeatuko ditu gizarte politiken sailak. Gizarte gastuan ere marka guztiak hautsiko ditugu. 290 milioi euro baino gehiago bidatuko ditugulako eremu horretara. Hau da, ia 872 euro biztanleko gastu sozialean. Baliabide gehien bideratzen dituen estatu osoko lurraldea gara. Gizarte babesean buru garela erakusten duen datua. Nabarmendu diren proiektuen artean, egoitzen arreta integralerako zentroa 8 milioi euroko inbertsioarekin, autogintzaren fabrikazio aurreratuko zentroa 5 milioi jasoko dituena eta lehenengo eraikina ikusiko duena, eta ardoaren bikaintasun zentroa, diseinua eta eraikitzea hasteko 6 milioi euro jasoko dituena. Aurrekontua onartua izateko hori bai, Foru Gobernuak gutxienez oposizio talde baten babesa jaso beharko du, EAJ eta PSek ez baitute gehiengo nahikoa. Oposizio taldeen artean, Euskal Herria Bilduk zein Elkarrekin Podemosek negoziatzeko borondatea erakutsi dute beraien proposamenak aurkezterakoan. Errealistak eta egingarriak dira gure proposamenak, eta ez dugu ahaztu behar EAJ eta PSren gobernuak ez duela gehiengo nahikorik, beraz, oposizioko talderen baten babesa beharko duela aurrekontu hauek aurrera atera nahi baldin baditu. Eta zalantzari gabe, Arabarako asko argazki hobea da aurrekontuak EH Bildurekin adostea, egun hauetan ikusten ari garen eskuin horretako indarrekin baino. Que somos una fuerza determinante en Álava, una fuerza determinante a la hora de filtrar o de gestionar las políticas que se decidan a nivel de las Juntas Generales, incidiendo por ello en la política de la Diputación Foral de Álava, y además dijimos también que tendíamos la mano para dialogar y para alcanzar acuerdos. Bi taldeek proiektu aurrerakoiak aurrera eramateko beharrezkoak direla azpimarratu dute. Aberastasunaren banaketa, gizarte ongizatea edota erronka ekosozialean lan egiteko proposamenak luzatuz. Frantziako turra Euskal Herritik abiatu zen uztailaren batean eta 3 egunez Bizkaiko, Arabako, Gipuzkoako eta Lapurdiko errepideetan ibili ziren txirrindulariak. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburuak atzo Bilbon azaldu duenez, turraren hasierak 104 milioi euroko eragin ekonomikoa izan zuen, erakunde publikoek 12,2 milioi gastatu zituzten eta 19,4 milioi bildu zituzten zergetan. Azkenean, erabilitako diru publikoa izan da 12,2 milioi. Aurrekontuan jasotakoa baino 200.000 euro gehiago. Inbertsio honek
sortu duen inpaktu ekonomikoa guztira 103,9 milioi eurotakoa da. Ia 104 milioi euro. The peloton and far 3 climbs as to go. Victor Lafay does Sánchezen investidura saiora egingo dugu salto. Amnistia legeak 300 gora independentistari eta 73 poliziari eragingo lieke. Bihar eta etxe egingo dute Sánchezen investidura saioa eta ez ustekorik izan ezean, PSOEko hautagaiak bermatuta dauka lehenengo bozketan gehiengo osoa lortzea. PPek berriro esan du Europar Batasuneko erakundetara joko dutela amnistia legearen proposamena eteteko. Palestinako gatazkara begira, Gazan Israelek hildako palestinarrak 10.300 baino gehiago dira urriaren 8an sarraskia hasi zenetik. Nazioartearekin jarraituz Boliviara goaz, Bero Satrustegi nazioarteko berrien mailarekin izan gara gaur goizean eta milaka langilek La Paz hirian egin duten mobilizazioaren berri eman digu. Nafarroatik datozen berriak ala nazioartera salton, Boliviarrak kalera atera dira urre mehatzen esplotazioaren kontra. Gobernuak erabakiarekin aurrera jarrai ez dezan ingurunean adituak direnak bestutako baso zonaldeak direla argudiatzen dute. Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak ekarri du gaia gurera, Erne. Milaka izan dira Boliviako La Paz hiriko kaleak hartu dituztenak. Gobernuak urre mehatzeak esplotatzeko kontzesioak eman nahi ditu eta horren kontra agertu dira herritarrak. Astearteko mobilizazioak izan dira esanguratsuenak. Besteak beste 15.000 mehatzarik garraio publikoaren zerbitzua gelditzea lortu zuten. Mehatzaritza kooperatibek bestetik Luis Artzeren gobernua presionatu nahi dute erabakiarekin aurrera jarrai dezan.
Ingurumenean adituak direnek, urremeatzeak dauden zonaldeak, babestutako baso zonaldeak direla argudiatzen duten arren, kooperatibek euren esplotazio lizentzien alde egin nahi dute. Urremeatze honetan gainera, merkurioa eta metal toxiko erabiltzen dira lurrarekin lan egiteko satustegik azalduko digun zer suposatzen duen horrek. Esan bezala, babestutako zonalde bati buruz, ari gara Madiri Parke Naturalean kokatuta dago Boliviako ipar mendebaldean eta ia 19.000 kilometro karratu dituen erreserba bat da. Hemen, urre erreserbak ibai ertzeetako ondo-ondoan kokatuta daude eta mehatzariek urrea lurretik banatzeko merkurioa erabiltzen dute. Esan gabe doa hortaz, merkurioaren toxikotasuna mehatxua dela bai ingurugirorako, baita ere bertan bizi diren pertsonentzako ere. Eliana Torriko aktivistak dio metal toxiko hori erabiltzeak iturri hidriko garrantzitsuenak, hau da, ibai garrantzitsuenak kutsatzen dituela. Bertako komunitate indigenen elikaduraren oinarri ibaiko arrainak direla jakinda egoeraren larritasunaz jabetu gaitezke. Horrekin batera mehatze honen esplotazioa ilegala dela diote adituek. Urrearen esportazioa izan zen duela 2 urteko esportazio nagusia, sektore honen hazkundea oso azkarra izaten ari da eta beraz babestutako zonaldeak ustiatzen ari direla salatzen dute komunitate indigenek eta aktivistek. La Pazeko alkateren Iban Ariasek argi adierazi du urreak hiltzen gaitu. Gobernua prest agertu da erabakiari buruz hausnartzeko eta aktivista eta adituekin elkartzeko. Satrustegiri entzun diogunela Boliviako esportazio nagusia urrea izan den Bolivian gasaren eta zingaren aurretik, bada horrek komunitate indigenak ditu biktima nagusi batez ere emakumeak. Merkatuek urrean jarri dute fokua. Atzerriko merkatuek erosi, bertakoek, boliviarrek, ustiak eta lana egiten duten bitartea. Emakumeak dira gainera gehien bat merkurioarekin zuzenean lan egiten dutenak horrek suposatzen duen ondorioekin. Euren etxea zen oiana suntsitu dute, zuhaitzak zeuden tokietan orain makinak daude eta euren osasuna bigarren plano batera pasada. Interes ekonomikoek entzungo egiten dute. Bide nabar azpimarratu, merkurioaren erabilera debekatuta dagoela. Are gehiago Boliviak, 113 herrialderekin batera, mina mata hitzarmena sinatu zuen zeinetan merkurioaren erabilera debekatzen zen. Baina, halako kasuetan ikusten dugu ez dela bete. Hori gutxi ez eta Bolivia da merkurio gehien erosten duen herrialdea. Gainera, urrea bukatzen den zerbait da bertakoen ingurua suntsitu, bertakoen ongizateari erreparatu gabe. Eta, kasu egiten noski, hirietara joatea behartzen dituen egoera bat da honakoa betiko lelo. Enpresek dena ustiatu ondoren beste zonalde batera joaten dira ustiatzen jarraitzeko eta merkatuaren eskakizunei erantzuteko. Kulturan azkeneko berriekin goaz, Jokotekniaren 6. edizioa egin dute aurten Bilbon azaroaren 11an. Bideo-joko jardunaldiaren zertzelada batzuk ekarri ditugu. Adi. Horiak joekin dago, plater hori patata horrek ekarri hona. Jokoteknia 6. edizioaren jardunaldia ospatu da Bizkaiko Foru Aldundiko Foru Entitate Azkue Fundazioa eta Game Erauntzia elkartearen eskutik. Jokoteknia euskaraz bideojokoen inguruan hausnartzeko, eztabaidatzeko eta ikasteko topagunea da. Eta topagune honetan parte hartzen dute ez bakarrik bideojoko zaleak, baita honen inguruan ikerketan ari direnak edo irakasen ari direnak eta ikasten ari direnak ere. Oda, etorkizuneko bideojoko garatzaile izan nahi duten pertsonak ere parte hartzen duten topagunea da. Zein da bere ondorio nagusia? Nire ustez, errealitate sozialaren biludifikazioa. 6 urte dagoeneko, uste dugu proiektu sendoa dela, badaukagula zer esan, orain eta etorkizunan ere, orduan gure aldetik urtero proposamen honekin jarraitzea da. Ziren posmodernitatea edo modernitate berantiarra, hau da,
soziologikoki gizarte garaikidea dena. Eusko disiplina arteko azterketa eremu zabala hartzen du, ala nola, objektu sozialak, kulturalak, ekonomikoak, hezkuntzak. Iazko jardunaldian hizlariak denbora faltan izan ziren arren aurten berriro egin dute apustua euskarazko edukien alde. Jardunaldia streaming bidez ere jarraitu ahal izan zen EITB eta Twitch bitartez. Bai, dudagabe egiten den guztiak laguntzen du ezagutza zabaltzera, ez? Gamerantziak elkarteak ere zabalkundean lan handia egiten du, beraien goren bitartez eta beraiek ekintzen bitartez eta komunikazio ekintzen bitartez. Hurbiltzeko parada izan da, aurten gainera oso begirada euskalduna daukagu eta guztiz aberasgarri izatea espero dugu. Eta urten danetarik dugu izan, bideojoko garatzaileek egon dire, eduki sortzaileek ez, Twitchen da YouTubeen eduki sortzen ibiltzen dizen, zuzen Twitchlarizek esango dugu. Soziologoak egon dire ez, bideojokuek gizartien dekien eragina saltzen, eta horretaz gain irakasliek bai, informatika irakasliek, bideojokuek bidez irakatzi aldana erakusteko azken finean. Hain ondo markatu da, ikusle berriek pentsatuko dutela, ona nahiz dela, jokontan. Eta izan da, lehenengo aldia, horako azten txukuna egin dela. Zer izan da, ez destroga jantzi! Alde batetik ekoiztu eta beste batetik euskaratu, ez? Saliek, batzutan garatzaile bai euskaratzeko lanin ibiltzen dira. Eta aurten, oingoz, 20 bideojoku barri, ez? Jaso dugu euskeraz. Nahiko txu da, azken finean, normalien igez eta aurten antzeko kopuru mantendu da, baina aurreko urtik azalderatute gorakada nabarmena ikusi dugu hor. Bideojoko sale euskal txalientzat edukizik eta gerozat eduki gizau jasotzen gabiz. Eta posigo zentxo horretan, arro bai etzen dugu lanagaitzik, komunidadie bultzatu gurien ibiltzen gara, ez? Euskaraz jolasteko aldarrikapen hori ditzeko, eta baitze euskarazko jokuek itzultzeko, ez? Eta erantzun ikusten gabiz, orduen posik horregaz. Aurtengo edizioan 4 hitzaldi eta mahai inguru izan ziren euskal bideojoko gintzaren hainbat aspektu aztertzen. Eta, bideojokon arloi lotuta, egia esan kontsola batetik jolasten bat emazea, batez ere PlayStation edo Xboxetik oso erraza dela. Azkenen zure kontuakin binkulatzekin ja Twitch plataformak zuzenekoa botatzen du. Nintendo Switch bat erabiliz. Zentro gehiago ikusten dugu bideojoko gintzari lotuniko ikasketak eskaintzen, ez? Bilbon 3 handi dauz, Tartanga, Digipen, Arrobia, gero beste hainbat txikizago dauz Euskal Herriko beste hainbat puntutan. Eta horrek eragitzen dugu euskarien presentzize areagotzi, ez? Bideojoko munduen. Orduen, eskoaz gure besteko igual erritmoagaz, baina bai, aztengoaz eta hori posgarrizea guretzat. Emakume laborariei dagokionez, Gotzonez Estorain etxaldeko emakumearekin izan gara. Nafarroan, hartzen baldin badugu alde batetik emakumen izenean dauden ustiategiak, daude 126. 126, gero 164 gizonezkoen izenen, eta gero badaude figura juridiko bezala gertzen dienak, soziedadeak dienak, horiek gutxi gora bera 110 izanen die, eta horietan ere badira emakumek. Eta gero beste datu bat da, ekologikoan ari direnen arten, emakumen kopurua handigoa da, 120 ere iristen da. Ustiategiak esan dizut, 126 badirela emakumen izenean daudenak, klaro. Diru laguntzak eta kobratzerako ordun, erreztasun gehiago ematen dira, ezta, saritu egiten den zerbaita. Eta ordun horrek esplikatzen do, kopuru hori 126koa izatea. Eta gero beste bigarren datua, ekologikoan emakumen kopuru handiagoa izateak, kontun hartu behar da ekologikoan, orain dela gutxi arte, eskala txikiko nekazaritza izan dela. Hortan babestu da nekazari txikia hemen Nafarroako toki askotan. Eta emakumea batez ere eta bereziki lanean ari da eskala txikiko eredu horretan.
ja eskala hunditara joaten baldin baga, hemen Nafarroan beste lurraldekin konparatuta agroindustria ikaragarri potentea daku, gehiengoa da, hor ja emakumea desagertu iten da. Zu joaten baldin bazara, edozein esate baterako behi ustiapenean, ez? Esnetako behietan, izugarrizko monstruak dauzku hemen gure lurralden, hor emakumerik ez dago. Edo txerri azkuntzan esate baterako, txerri azkuntza industriala dugu ia bakarrik hemen, osea, estensiboan eta hola aire librean azten dituzten eskala txikiko nekazari, oso gutxi daude. Eta hor, esango nizuke, 100% gizonezkoa izanen dela. Zia hundie euk izan duta ere, ez? Orduan da sektore bat, nun emakumearen presentzia importantea dena, hartzantza. Eskala txikiko, baserri tradizionala hemen gure leitza bezalako herritan eta hemen mendialden ditugun baserri hoietan ere emakumearen presentzia oso importantea da. Barazki gintza arloan ere, erle zaintzan, badira horrelako hainbat azpisektoren olabait ere, hori, emakumearen presentzia importantea dena. Baina beti eskala txikikin lotuta. Esan behar da, EAeko estatutu horren sustatzailetako bat izan duzela Maite Aristegi. Maite Aristegi izan da gainera Etxalde mugimenduaren sortzailetariko bat, eta gero baita ondoren sortu zen Etxaldeko emakumeak taldea, eta estatutu hori existitzen baldin bada neurri handi batetan da bera izan duzelako horren bultzatzailetariko bat, ez? Hemen Nafarroan ez daukagu bestearik beste inork ez duelako hori bultzatu eta hori sustatu. Ez? Hemen ez daukagu Etxaldeko emakumeak taldea, eta emakumeak ez gaude antolatuta. Emakumeak parte hartzen dugu, tokiko iniziatiba desberdinetan, baino askotan ez gure baitatik aterata, baizik eta instituzioetatik edo beste eragile batzuetatik ateratako ekimenetan. Orduan hor gabezia bat dauku. Hau argituta, esan nahi dut, estatutu bat edukitzek bakarrik ere ez duela aurrera pauso handirik suposatzen. Estatutu bat zu legea eduki dezakezu, baina gero lege hori landu egin behar da. Eta lege hori lantzeko behar da tresna. Eta guk hemen Nafarroan daukagun gabezirik handiena da tresnarik ez daukula. Orain esate baterako, azaroaren 30-ko greba dela eta Etxaldeko emakumeak eta Ene Bizkaia paper ikaragarri importantea betetzen ari da, aliantzak landuz mugimendu feministarekin eta beste sindikatoekin, eta proposamen oso iraultzaiek eginez. Guk hemen Nafarroan ez daukagunez inolako tresnerik, ez gaude antolatuta, ez gara gu emakume nekazari bezala, ez gara parte hartzen ari horren antolaketan. Orduan, lehenbizin ikuste dut behar dela antolaketa, tresna. Eta gero, behin antolaketa eta tresna daukazunen, landu behar die proposamenak. Gure baitatik landu egin behar. Eta hori da nik momentu honetan ikusten duten gabezirik importantena. Hori antolatzea. Omenaldia bihurtu da Txapasen kaxa magikoa liburu diskoaren aurkezpena. Irakaslea, musikaria, konpositorea, herrigintzako sinesle sutsua, Josu Txapartegiren 1001 aurpegi jaso dituzte Txapasen kaxa magikoa disko liburuan.
Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizuen guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ginger taldearen Zulo begi abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta bihar arte.